Tratu txarrak jasandako emakume batek bataz beste 8 urte terdi behar dituela gertatutakoa bere ahotan jartzeko. Zergatik gertatzen da hori? Gaur-gaurko oraindik 8 urte terdi behar izatea, askoz ere tresna gehiago izan da. Bueno, eta adibide gisa adineko emakumeak jarriko nituzke. Askok eta askok bizitza osoa pasatu dute, biktima izaten, agian identifikatu gabe, gaur egunen eta testigantza ugari baditugu beraienak, eta nola ugaintxe begik ireki egin zaizkie, eta ikusten dute beraiek biktima izan direla ia bizitza osoan. Eta oso importantea da ulertzea giza harremanetan eta kasu honetan bikote harremanetan, sarritan sortzen den emoziozko menpekotasuna, ez? Eta horrek ekartzen ditun frenoak, gogoetak, bildurrak, lotxak eta hainbat emoziok eta sentimendu gestionatu beharrekoak gertatzen direla. Eta neurri handi batean hortik dator arrazoia.